Siraken liburutik. Jaunak seme-alaben gainetik ohoratzen du aita, eta amaren aginpidea ezartzen bere umeen gain. Aita ohoratzen duenak bere bekatuak ezabatzen ditu, eta ama goresten duenak ondasunak pilatzen. Aita ohoratzen duenak poza izango du bere seme alabengan, eta otoitzegunean entzun egingo dio jaunak. Aita ohoratzen duena luzaro biziko da, eta ama goresten duenak jaunari obeditzen dio. Ene seme, zaindu aita zahartzaroan, eta ez eman nahigaberik bizi den artean. Burua galtzen hasten bada ere, izan barkabera, eta ez gutxietsi bizi den bitartean. Aitari emandako laguntza ez da ahaztuko, bekatuen ordain izango duzu. Atsekabealdian gogoan izango zaitu jaunak. Jaunak esana? San Paulo apostoluak Kolosarrei egindako gutunetik. Senideok, jantzi zaitezte bihotz errukitzuz, onberatasunez, apaltasunez, otzantasunez, pazientziaz, jainkoaren herri aukeratua, santua eta maitea zaretenez gero. Eramazu ondo elkar eta barkatu batak besteari, inork inoren aurka ezer balu. Jaunak barkatu zizuen bezala, barkatu zuek ere elkarri. Eta horien guztian gainetik, izan maitasuna. Hori baita elkartasun betearen lokarria. Kristoren bakeak agindu beza zuen bihotzean. Bake horretara deituak zaretenez gero, gorputz batean eta izan eskerroneko. Bizi bedio paru zuenan Kriston hitza, irakatsi eta aholkatu jakinduria osoz. Kantatu jainkoari bihotzez eta eskerronez salmoak, gorazarreak eta kantu inspiratuak. Edo zer esaten naiz egiten duzuela, egizue dena Jesu Kristo jaunaren izenean, haren bidez jainkoaitari eskerrak emanez. Emazteok, zaudete zeuen senarren mende, jaunaren jarraitzaileei dagokien bezala. Senarrok, maitaitzazue zeuen emazteak, eta ez izango gorraiekin. Seme alabok, egin zeuen gurasoen esana gauza guztietan, hori nahi baitu jaunak. Gurasook, ez sumindu zeuen seme alabak, gogogabetu ez daitezen. Jaunak esana. Jauna, zuekin, Jesu Kristoren Evangelioa San Mateoren liburutik. Magoek alde egitean jaunaren aingerua agertu zitzaion ametsetan Joseri eta esan zion: Jeiki hartu aurra eta ama eta zoaz iesi Egiptora,
eta egonan nik esan arte, Herodes erregea aurra hil nahian ibiliko baita. Jaiki zen beraz Jose, hartu zituen aurra eta ama gabez, eta Egiptora joan zen. Han egon zen Herodes hil arte. Horrela bete zen jaunak profetaren bidez esandakoa. Egiptotik etortzeko dei egin nion nere semeari. Herodes hil zenean, jaunaren aingerua agertu zitzaion ametsetan Joseri, Egipton, eta esan zion, jaiki, hartu aurra eta ama, eta zoaz Israelgo lurraldera. Hilak baitira, aurrari biziak kendu nahirik zebiltzanak. Jaiki zen beraz Jose, hartu zituen aurra eta ama, eta Israelgo lurraldera itzuli zen. Baina Herodesen ondoren, Judean errege haren seme Akelau zegoela jakinik, bildur izan zen hara joateko, eta ametsetan albiste harturik Galileara jo zuen. Hara iritsi zenean, Nazaret deritzan herrian gelditu zen bizitzen. Profetek esan zutena bete zedin, Nazaretarra deituko diote. Jaunak esana. Egu berrion guztioi esan izuen, despeditu nintzenen, berriz ere egongo ginela elkarrekin eta orain Erroman estudioak eta egiten ari naizenez, bueltatu naiz Gabonetan etxera eta gaurkoan parroko berriak, parroko moderatzaile berriak Davidek esan ziren, nahi zuen meza eman zazu. Eta lehitzen emango dut meza, hartara hainbeste oroitzapen eta berriz ere bizitzeko, eta zuekin momentu importante hau bizitzeko, igandeko eukaristia, gainera eguberri giro honetan, eta gaurkoan hain zuzen ere famili santuaren igandea ospatuz. Urtero bezala, eguberri eta urteberri tarteko igande horretan, Elizak famili santuaren igandea ospatzen du. Gure begirada Nazareteko famili arenga jarrita. Jesusek, Mariak eta Josek osatutako familia hartan, gure begirada ipinita. Eta batez ere, alde batetik, haiek eredu bezala hartuz, eta bestetik ere haiei laguntza eskatuz, eta oso bereziki eguberri giro honetan. Jesus jaio berria bezala ikusiz, edo Jesus aurra zela konsideratuz. Nola, nahi izan duzuen, famili baten barnen bizitu bere haurtzaro hori. Entzun dugu gaurko evangelioan Josek zenolako babesa eman zion Jesusi Herodesek hil nahi zuelako Egiptoraino eramanez. Eta hantxe edukiz eta ikusten dugu giro edar hori. Gure erlijioan, bai liburu santuetan, baita Elizaren irakaspenetan, familiari garrantzia handia ematen zaio. Eta batez ere, halako famili eredugarria bezala kontutan hartuz. Pentsatuz, ze giro ederra egongo zan etxe hartan. Giro goxoa, giro babesa, giro alaia, halako elkarri laguntzeko borondate hura, eta gu humanoak era, eta beti ez dugu lortzen gure etxetan halako giroa eukitzea. Baina bai ikus dezakegula halako eredu bat bezala eta laguntza eskatu gure etxeetarako. Horregatik, lehenengo eta bigarren irakurgaian agertu zaigu ze importantea dan gurasoen eta seme-alaben arteko tratu hori edota etxean adiskidetzea, esagutzen geranean barkatzea, barkazio eskatzea, nolabait ere bilatzea, konponbideren bat arazoak daudenean ze importantea den eta ze mesedegarria den denontzako. Lehen esan edan bezala, humanoak eralako batzutan ikaragarri zaila egiten zaigu, eta batzutan egia da oso egoera komplikatuak egon daitezkela. Horregatik, gaurko egun honetan oso bereziki Nazareteko familiari eskatzen diogu laguntza. Eman dezegula laguntza hortan, gure etxeetan halako giro on bat eukitzea lor dezagun. Jesusek nahi du, bai gizartean, etxean, leku guztietan
giro baketsu eta eder hori eduki dezagula. Baina gaurko egun honetan bereziki gure begirada, gure familietan jartzen dugu. Hor eskatuz, Jesusi eta Mariari eta Joseri haiek elkar maitatu zuten bezala, elkarri lagundu zioten bezala, elkarri bizitza atseginagoa egiten saiatu ziren bezala, guk ere haien laguntzarekin gure etxeetan lor dezagun.
ikustezina dena, gure izatean egarria, eta bere guztiak duen sakonua, mende berean izaten hasi, eroria ziren guztiak berarak jasonik. Diren guztiak ere guztiak berriz izatzeko, eta garrita zegoen ezakiak zerdurak horretuak berriz zekatzeko. Horregatik, guk ere, aingeru guztiekin batean horrestu zegoen pozez abestu duzu. Eta
egin izan motorioz. Aita guztizu dira, sakramentu bidez, ikararen dituzun modu, bizi gaitezela familia santuaren antzera. Horretako, neke ondoren, erarekin batean beteko zorionak iritsi dezagun Jesu Kristo jaunaren bitartez. Eta, ostegunean, Teberri egunez, ez da, Zuekin